Bueno, arratsaldean Lortzibarko lehenengo Eusroken gaude eta lehenengo ekimena ikusiko duzue orain. Solasaldi bat, musikaren inguruko solasaldi bat, zeinetan Nafarroa osotik etorritako musika eskola zenbaitetako ikasleak publiko gisa egonen diren, eta solaskide moduan Zesatek taldeko Javi, Katez taldeko Mikel eta Markel, Kaotiko taldeko Xabi, Esian taldeko Zurine eta Leiotikan taldeko Patxi egonen dira. Solastuko gara beraiekin musika munduari buruz, ogibide musikalari ogibideari buruz, beraien musika ibilbideei buruz, emakumeak eta musikari buruz, euskara eta musikari buruz, eta sormen prozesuei buruz. Eta, ekimen hau Noaingo Gau Eskolak antolatua da, Nafarroako hainbat musika eskolen laguntzarekin eta Noaingo Udala eta bereziki Kultur Patronatuaren laguntzarekin, eta hemen gabiltza auzolanean eta denon artean Gau Eskolako ikasleak ere bete-betean laguntzen ari dira, eta hauxe, herri ekimen bat, herriarendako hementxe, zuzenean Noainen, Elortzibarren. Lenguai musikala nintzako oso gogorra izaten. Oso ondo pasatzen nuen klasean, oso ondo pasatzen genuen, klaseak eskola bukatu, ara, jun, ginen, nintxerpen, egiten genuen, bertako lagun batzuekin elkartu, klasetik botatzen dituzten, desastre gutxak ginen. Zerbait ikasi nuen lenguai musikalaz, baina ia esan gaur egun jartzen dira zu partitura bat, eta nahi ez zait balio aproposola momentuan eta jotzeko, eta fa, sol, do, kuarta, pianoa bai instrumentuan egiten bat esentzen lenguai musikalan instrumentuan gati, pianoa guztako nolako, eta pianoa bai hartzen nula serioago nola bai, nakau, 8 urte ditu, eta abesbatza, egun kantatzen dut, egun taldean abesten dut. Abesbatzarekin gogoratzen dut, abesbatzan dipasan itun, abesbatza ezberdinetan, musika eskolako abesbatza ezberdinetan, igual 12-13 urte. Abesbatza oso edik eta abesten gununean eta kontzertuk eta oso gustora, igual protagonismo kutsua beti guztu duzen zegalako, pixka bat, oso gustora. Baina gero klasea egiten duzien, gehien bat teknika vokal, tipo batekin, neska batekin, bionik ere erakartzen dituen, teknika vokala, arnazketa, aizpiloaren aurrean, tripa, postura, ez da abesbatza zuek kanto egiten duzuen, ratu pila bat, izpiloaren aurrean, igual ordu bete, arnasa botatzen, arnasa hartzen, postura, ez dakize, sorbalda, atzea, aurrea, kriston koinatua, baina 14 urte eman ditun. Osea, zerbaitegatik ere pozik egongo nintzen, eta gaur egun, gaur konturatzen naiz, zein garrantzitsua izan zen, 14 urte horiek pasan dituna teknika bokala egiten, egun oain diken noizean behin lanagatik eta aldudanean, juten naiz irakasle batekin teknika bokala, oain dike hobetzera, eta eskertzen dut pila bat, 14 urtez, eukitzea Gorka Miranda irakaslea, kakamaten, arnasa, postura, sorbalda, zeren egun, eskertzen dut pila bat, ez dut badakidalako nola bai, batzutan igual gehiegi, baina hautsi gabe ez gelitzeko, nola egin teknika eta natural. Egun azkenian natural egiten dualako, eta eskertzen dut pila bat. Ez dut uste ezinbestekoa denik musika ikasketak eukitzea, ez da ezinbestekoa, baina garrantzitsua da ikasten egotea, autodidakta moduan edo ikastea, eta beti ere ikastea, eta nahiz eta 24 urte igual eraman taldean jarraitzea ikasten. Ez bakarritzen adinean, gure adinean bai, jarraitu behar da. Gaur egun entxegu lokal argizun dakagu sakanan, eta lehen baizela errazago, baina momentu honetan 8 gara taldean, eta daude Bilboko batzuk, Gasteizko beste bat, ni Donostin bizi naiz, Sakakanako batzuk ere badaude, orduan gara bakoitza punta batekoa, eta 8 pertsona ados jartzeko eta Xabi komentatu duena, gure egiteko imposible, totalmente, eta bai alde horretatik aldatu dugula entxegu mekanika eta hori guztia pixkat aldatu dugu. Eta orduan segiatzen gara talde txikitan biltzen, agian base alde batetik eta haize sekzioa bestetik. Edo bakoitza ez dakit, bilbotarrak elkartu eta eurak euren kabuz, ez?
Eta egia da, nik ere desiente dara madalaia, bai, nahiko desagertua, baina, bueno, bai aldatzen dela hori, konposatzen ari zaenean, bai edo bai egon batzara, eta orduak sartu hori ezinbestekoa da. Gero ja behin hasten zaela astebururo kontzertok eman da, ia ez dago enseatzeko beharriz, ia ostialekoa da kontzertu bat, baina entxegu bat ere bai, orduan ja urrengo astekoa ia da prest dakazu. Orduan bai dela, ere bai, kontutan euki behar da, ez dakit, hasieran, adina ere bai, zenbat zareten taldean, horrek duela kriston eragina, ez da, gure kasun momentu hontan, 8 izanik, eta, bueno, bat, aita, bestia ez dakit non lanean, ez dakit zenbat ordu, ez, hori aintzat hartu behar dela, eta komplikatua dela batzutan. Zuzenekoa defendatzeko, ensaiatu beharra daukazu. Eta gu zelako talde bat, ez garela ez dara, nivel musikala ez dukula oso altua, gehiago behar dugu ensaiatzea, ez? Zegero zuzenean, hobe solatzeko edo hobe jotetzeko, eta ordua sartzea garrantzitsua da. Azkenean, uste badutu ensaioak egiteari, gero nabaritzen da asko zuzenean. Egin behar dena da, bloke bat bezala sonatu, eta hori lortzen da orduak sartzen lokalean, ez? Gogoekin eta intentzioa sartzen, eta dena. Ensaioa, normalean kontzertua baldin baditugu, gehiago ensaiatzen gara, disko bat prestatzen ari bagara ere gauza bera, askoz eta gehiago, eta kontzerturik ez dugunean, saiatzen gara, astean behin, 2 ordu sartzea, baina, bueno, azkenean, guztia, taldeko guztia gaude muetxoekin, eta ez gara beti gelditzen. Berak eta beste batek Bilbon ikasten du, gero beste batzuk ikasten nahi ga, bestek lanen hasten die, eta igual ostirala eta asteburu bakarra libratzen ditu, ez? Eta saiatzen gaur aldun paliza gehiena ematen, porque bai, hasieran igual zen, elkartzen egin da, venga, itxeitu kriston repasatu duena, behin, eta etxe daten ga, eta otra bat jartzea. Gain bai hasi gala, kontzertu ja hobeki sonatzen hasi darraukea, eta igual kanta bat ikusten bago ez dela ongi atetzen esate dutu, intzuk bakarra. Eta ikendo, eta palitza matei du, ikeu berrize ongi ate arte, hobeki ate arte, urrengo honen joan da berriz atatzen den. Akatzen bali bada, perfecto, eta azken nola ikasten duzu, ez? Eta ez, instrumentoaletiken bakarra. Gure bai, nita bestea, igual lahotxakin bai, hasieran nabaritzen ginula, nik adibidez arnaz problemak eukitzen ditula, ez dakit, igual, hain da baten, moztu. Hautsa, eta gelitzen nintzen hor ez nekila zein, da, guain pixkanaka konfiantza hartzen jaten zak, erozta gehi ginez, eta, bueno, udane bai saiatzen ga, askotze gehien saiatzen, jaketena gauden, azten 3-4 saiatzen saiatzen gaudan. Goixe? Espiritua dakaten taldekeria guztien bikotek, zeren gu askotan egoten geha, asteburu osoa kanpoan, astean zehar bikote asko ezin dute elkarri ikusi asteburua dakate, eta asteburuan zuzoaz taldearekin kanpora jotzea, eta zure lehentasunak, eta zure bizitza egitea, orduan eskertu nahiko nuke bikoteen pazientzia. Baina ez gara musikaz bizi. Gugazkagu beste lan batzuk, ze gaur egun musikaz bizitzea oso zain dago, oso zain. Eta batez ere, talde handia dienean. Gu 8 artean imaginau, ez? Bueno, bizitzeko imposible. Orduan, bai, oso bolita da. Nik enuke esango hobi bat denik, ez? Orduan musika da hobia, ez? Hobia ere ez, bai, hobia da noski, baina askoz gehiago da, ez? Lan bat, ez eta dirua ez ikusi, lan bat ere bada, ze kriston lana egiten dugu, kriston ordu pila esatze ditugu, ez? Eta hobi bat, baina guretzat askoz gehiago da, ez? Baina argi dago gutako bakoitza, bai, kontzertak emate ditugu, ensaiatzen dugula eta hori guztia, baina beste gauza asko egite ditugu. Nik kasu honetan, bueno, nik aurre hezkuntza ikasi nun, hau txikien irakasle bezala egin naiz hainbat urtez, eta bueno, gaur egune telebistan nago lanean, aurkezle bezala, baina, ez zenakien? Gero esango dizut, non ikusita, gero esango dizut, Javi, gero. Baina esan nahi dudana da, hori, oso politia dagoela eta musika eta lana eta egiten dugun lana oso politia dela eta asko emate dizula, ez? Baina gaur egun nahiko zaila dagoela horretaz bizitzea eta beraz beste gauza bat euki behar dela, lan bat euki behar dela. Bizitza aurrera eramateko eta dirua irabazteko. ¿Qué significa? Eta por la ventana eta jarrezkaz hasi zen, esan ez den hombre tan feo, no? Bueno, hori da gogoratzen duena, baina bueno, guk hori jarri genion eta hor dago eta ala aurrera.
gurea bendik simpleago, ez? Kaoso pilikotik etortzen zen jendea orduan, eta izan batzuk proposatu genituen, eta azkenean, kaotiko, jendea pixka bat elatzeko bat abestearekin, naiz eta historia ezberdina izan, baina, hortik ateratzen, ez zelako simple izan zen. Gurea simple, bai, egin barra genuen hasi ginen saiatzen, eta jabetera ja kontzertu dugu genuen, azte beten izen bat jarri barri izan genio, bota genuen nola idei brainstorming hauetako bat, eta azkenian bota genituen horietatik ez genuen batere hartu. Taldeki bat genekagun orduan bateria azpiti erratzena, eta beti tortu zenian, eta beti zesatek gora, eta zesatek bera, eta zesatek, eta zesatek jarri dugu, eta zesatek jarri genio. Gure kasuan, izena esian jarri zen, Zutagar taldeko kantu baten izenburua zelako esian, eta bueno, nik historia badakit, nik enion jarri, historia badakit, elkarrizketa askotan galdetzen den galdera izaten da, ez? Eta horregatik izan zen, Zutagar taldeko kantu baten izena zelako. Eta zue? Guk hasieran jarri bargion izena zain. Hainbat signifikado dauzkelako, zain denbora, zain sustraie, eta ikusten ginen, zela gauzea, bakoitzek nahizu modure altzula erabili, o imaginazio eman da, baina Googleen jarri ginen da bazeo grupo bat izen horrekin, así que bazen bat hor listo egizena, eta azkenen erabaki ginen jartzea katez, katez lotu gau dela, edo katerik ez dula nahi, así katerik ez horrekin azkenen hasi ginen da, venga, katez jarriko ju, eta bueno, jende iratzen ze gustatzen, baina bere signifikado hartu ginen da horrekin gelitu ginen, nahikoa. Segut ere, ze momentu duzurekin, edo pozik zauden, edo kargarturik, edo triste, gauza bat, edo besta bat hartzen zaizu, ez? Eta, ni teitu musikaren gatik, nik tristaz nahi, eta idaztea oso zaila egiten zait. Baina, egiten duguna da, bakoitzak gure etxean ideiak pan grabatzen, orain dagoen aukera ordena horrein grabatzeko eta tristekin nola, eta gero egate ditugu lokalea, eta beren artean jaten gara moldatzen eta forma ematen abesti, espatu da egiten dugu. Gero egiten dugu melodia sartu, musika ondoren, eta gareatzen dugu, Way elako ingles zutrerekin, eta gero egiten norbaite baletera egiten dugu, Hala da gure funtzionamentu basikoa. Edo, nik adibidez, azken urte honetan, egia esan oso gutxi egin dut. Ez dakiz zergatik, baina oso gutxi. Gero agian emate ez dakiz ze urte eta pilo bat egiten dut, ez? Ez dakiz zer den, baina nik uste da zerbaitek bultzatuta sortzen zaizula eta beharra sentitzen duzula eta orduan egiten duzula. Neri zaila egiten zait jartzea jartzeagatik, ez? Pentsatzen dut, nire lana izango balitz eta bai edo bai egin behar izango banu, hartu eta zurine tokatzen da idaztea, ostras, egingo zerala oso bortitzalde batetik, ze beti saiatzen naiz idazten zerbaiten gatik, o zerbaitek bultzatuta, ez idazteagatik, hori niretzat oso garrantzitsua. Orduan nik uste dela momentuaren arabera o norberaren arabera oso gauza pertsonala, niretzat behintzat. Momentu honetan, hori nire teoria. Taldea hola orokorrean gehien bat horra bestiak eta gu lan egiterak orduan eta mozionatzen dugu normalean gitarristak izaten dira ekartzen dutena lehenengo ideia. Goza bada gaur egun ordenagailuak eta eukitzeko gure artean eta ideiak eta etxean bakoitzak igual bidali batea besteari eta juteko etxean pentsatzen. Baten bat egartzen du ideia basea izaten dena normalean. Ateratzen dizkiogu taldean ensaiatzen elkarrekin normalean danok. Bai melodia, bai aizeak, bai letraren nondik norakoak eta gero igual etxean bat ematek eta lantzen du eta horrela egiten gehan. Eta gu kopiatzen ditugu abestiak, kopiatzen ditugu. Ipar Ameriketako, Estatu Batuetako talde egun behintzat, rockero nofekiz eta alako taldeak nik ez dituan akasko ezagutzen, baina base egartzen dutenek bai. Eta letrekin gauza bera, badituzu eguna pila bat, abesti pila bat idatzitzako zula, letra pila bat, eta gero beste egun batzuetan ez da zera ateratzen, ez? Gu konposatzerako garaian, aipatu duten bezala normalean akorde batzuk gitarrarekin ateratzen ditut, lelo bat, estrofa bat, gero lokalera jetxi, bakoitzak bere aportatzen du, basulariak,
zerbait, baterijoleak beste zehozer, eta gero abeslariak improvisatzen du, kasu honetan da zure begiak rato guztia asmatzen du, letra bat melodiarekin, eta gero hortik hartzen dugu melodia eta letra sartzen diogu, baina letra horiek normalean ja aurret egina daude eta saiatzen gara hor pixka bat sartzen Tetris bat antzera bai. Osa, musika ikuz, ez? Gustatzen zaizun musika ikuz, gero antzeko musika sortzez edo, eta da, lehenago aipatu den bezala, edo zein inspirazioa ez dela etortzen, venga, asmatu nahi dut kanta hor eta asmatzez, ez? Hoi pasa diteke, baina hortako launtzen da jende gehiokin elkartzen. Pues ensaiora joan 3 pertsonan arten, eta zerbait okurritzen zaizu, horrek launtzen dio bestei zerbait okurritzen, eta hola. Eta hortaz aparte, edo zein momentutan, bizikletan ibiltzen naizela, dutxan, okurritzen zaizona, atea eta hoi grabatzea, ez? Da hon importantena, gero dituzon grabazio guztiatik aukeratu gustatzen zaizona, eta hoi garatzeko, ez? Eta probatu izan ditu, hainbat modu edo, hasieran hasi ginen, zati melodikoa eta letra eukita musika jartzen. Eta beste metodoa izango zen, elkartu gitarista eta baterie, hasi jotzen eta gero horrein melodia jarri. Eta guen diken ez dakio zein den, hasi gata ez dakio zein den metodo, baina edo zein moduta zaiatzen jasmatzen. Lotara joaten zaren momentuan, eta momentu hori ezalaia erdilo baino oindi zaudela esna, baino ez dakizu. Nahi momentu horietan, ez dakiz zergatik, bai etortzen zararako melodia bat, orduan jarraian hartzen mugikorra, grabagailua ipintzen eta hasten naiz kantatzen, eta horrengo gunean esatzen, ze ondo barakat ideia bat, karo, hartzen dut, entzuten dut, eta ez zede montrera, esaten da, erdilo nahuelako, eta hor dakalako, eta gero zaila egiten zaite ateratzea, hori, duela gutxi gaina gertzen da, barreka, en fin, urrengo bateako, ze pena. Baina momentu honetan, zein barretu nahi, esnatu goizeko ez dakize ordutan eta jarri, normalen izaten da, ez bihar lan alakat, ez? Orduan, ez biharra ginen dut, eta horrekin topatu gero. Nik ezagutzen bat emate egiten duna hori, baina, hasi beharko ez. Fenomeno da. Nik mugikorra dena, lehen hori ez zegoen, baina hori gozaba da, kotxean gidatzen da, eta igual entzuten duzu zerbait, eta zuri, okurretzen zaizu horrekin edo horrekin beste zerbait, eta gozaba da, mugikorra egitzeko, behintzat melodia hori abesteko momentuan, gero igual, urrengo gunean, ja ez dakazu inspirazio hori, eta hala ere nik esan nahiko nuke ere, inspirazioa hori nahiko kontzeptu abstraktua dela, eta inspirazioa, batzutan bai, etortzen zaizu ideiaren bat, eta uste duzuna ona dela, normalean abestiak aurrera ateratzeko izaten da horri txuria hartu, eseri eta benga. Letrak igual egiteko eta hasi idazten. Eta ezabatu eta tatxatu dena eta horrengo gunean berriz ere. Eta paper txuriaren kontra egitea. Hor da, inspirazioa azkenean ez da hemen los planetas alinean, sinergiak eta ez da izet, eta batean txak, jazten duzu dana hola baten, eta perfecto. Hori normalean ez da gertatzen. Normalean dibizten ez da sekula gertatzen. Etxean ordenagailuak, grabadorea, pistak, baina egia esan ez duzu galdu behar sekula taldearen konzeptua. Azkenean taldea da, ez? Zuk egiten dituzu etxean ideiak, baina sekula ez gola gelditzeko, ez? Azkenean hori da aurrerapen bat, ez mugitzeko etxetik lokalera edo agian orduen gatik edo urruti daukazolako. Baina beti konzeptua izan behar da taldea konzeptu bat, ez? Denen artean egin behar da zerbait eta denen artean landu behar da eta denen artean aurrera atera behar da hori. Aztentza pixkanak kanta egiten da. Konturatzen zau egiten izan bitartzen esaten zola, minio, zer da, guri adibidez, pasatu zaio, hasieran egin uzela lau kanta, eta aurreneko kontzertun jo ginen zen baina usteot, eta enteatu ginela, kriston txarrak zela. Oso txarrak da, azkenen esan ginen, azkenen hori bai ikasteko, ez? Hoi base bezala hartzen dozo, eta pixkanak agatentza beste kanta bat egin da, guk igual kanta bat alatu lau aldiz, bat gure guztokoa gelditzeko. Porque esaten den bezala talde bat da, eta nahi gustatzen zaitena igual beste ateritzai gustatzen. Eta, viceversa. Orduan, pixkoa saiatu alaukezo denan gustora egiten ez, denan kombinazio batekin kanta aldozo noena lortzen. Ezakit, olako zora, gure kasu menik ala da. Daude, ez dinatera, eta egia esan, kriston esperientzia gukigarria izan zela, gero izan ditugu kontzertu hondiak oso ona, baina, egia esan, esperientzia hori, barrura iristen direla, bai. Guri beti zaigu jotzea gaztetxe batean edo jaialdi erraldoi batean, ez? Azkenean gauza bakoitzak du bere xarma, ez?
gaztetxe batean edo lokal txiki batean jotzen duzunean, zaude direkto, ez, metro batean dena, eta nabaritzen da jendearen beroa eta tensioa eta berotasuna, eta azkenean hori baita ere subidoioa da, ez, baina gero ere, por ejemplo, horreko astean egon Binarroken eta 40.000 pertsona horrean kotzea, eta hori ere gora egiten dizu, ez, gora zoaz, eta orduan, ezberdinak dira oso, azkenean dira multikontzertu bat, eta beste bat txikiago batean, baina eman behar duguna beti a tope, ez, esaten duguna gu beti, ez, a reventar, ez, bueno, oso salida por todas, esan dugu. Zer, azkenean, dago jendea edo gutxi edo asko izan da, denan berizitze berdina azkenean, eta hori, bueno, eta gero kontzertu hunkigarriren bat ere baduki dugu, ez, bero urte batzuk lehenengo atortxurroken hau ginena, egotzela itzaldi elegante bat, eta, bueno, azkenean nolako tokitan jotzea ere, ez, eta kontzertuaren, jaialdiaren, fina badakigu zekati den, orduan, da olako tokitan jotzea ere, beti da berezia, ez, da beste xarma dauka olako jaialdian. Egitxo kontzertuk izan denak igual emotiboa, bestea nervio gehienak eukitxotenak, eta bestea igual joaten zana emozio gehienakin, ez? Nervio gehienak nik uste zela, porque gure aurreneko kontzertu garrantzitsuna izan zen Iruñen Sanferminetan jaigunen jo ginunen, eta hor nik uste denak atakatu janela nervio aldiken, porque nik uste aurreneko aldi ez dela eszenario batea, hola iotzen gela eszenario handi batea. Ez ditu asko zer joki, baina. Gero igual, jaten zana energi gehienakin igual gaztean badan, ez? Porque joan ginen horrea, ginekin kriston giroan ginen, gaina egun guzti pasatu ginen zen hor, da ikusten dituzo talde handik, ahi ez beraiek onduzilare bai, eta ikusten dituzo, eta esatuzu, nik beraia bezala hona edo, eta egunero azkenen iotzen za horrea, eta daukezon guzti ematez, eta gozatik ginen, ez? Baina emotibona igual, bakizue, herrikoan asunto guztikin da aidiela, pues, perjudikatuak izan da lehitzekoa, eta santziuten mese zor jotzeko, eta niretzako igual hori izan da importantena, ez? Prestatu ginen gaina, bertsoak eta dena prestatu ginen zen, beraien izenen, da nik uste hori izan dela guretzako garrantzitsuna. Eta gaina, ebai, esaten duzuna, ez? Gaztetxeretan eta jotzen duzunen, senditzen duzula aurrez aurrez senditzen da besteekin da. Beti beste berotasun batekin jotzen jozo konzertu, eta aparte tratu eta goxotasune gaztetxetan ikaragarri izaten da, eta netzako oikin egiten, ez? Egia da, batez ere Jabik esan duen bezala zaila dela, ez? Batekin gehatzea. Denetatik zerbait ateratzen duzu, batzutan erosoago egongo zara, beste batzutan agian ez, askotan pertsona gara, ez? Agian egun txar badakazu eta kontzertuan saiatzen zara buelta ematen, baina egun txarra dakazu, ez? Eta zergaitik ez, saiatzen zara holtzan dena ematen, eta neurri baten pasatzen da. Baina batekin gehatzea nire egiten zaitu oso zaila. Nik uste denak direla bereziak eta denetatik beti zerbait ateratzen duzula. Orduan, urduri jartzen eta ez dakatalako askotan esate dute ona dela nerbio puntu bat izatea. Nik eukitzen dut tentsio puntu bat, baina ja igo nahi detelako, venga, ez? Nahi dut, ja, ez? Baina hola urdurien naiz jartzen. Baina, gogoratzen dut, grabatu behar genula zuzenekoa. Grabatu behar genuen audioa, bideoekin, da gero CD-DVD bat atera genuela. Eta hori grabatu genuen Gernikan. Gernikan ez dakit CD monte erratu zitzaigun denoi, esan genuela, jolin, osea, dela beste kontzertu bat, baina bagenekien grabatzen ari zela. Bagenekien, perfecto joan bartzela, ez? Eta justu agian horregatik, etzen hain ongi joan, ez? Ni behintzat enintzen oso natural bai, baina euneko eunean enintzen ni, ez? Eta bai egon nintzela pixkat deseroso bezala. Urduri izan zen nahiko arraroa, ze bazenekin hori kantatzen duzun dandana sartzen ari da mendik eta gero atera ordu, tentsioa ikaragarria. Eta nik uste... Bai, presioa, hori da hitza. Disfrutatzen ez errez, normalean, zuzeneko mnipitzade. Saiatzen zara, gaina hori, zein barret, gaina kamarakin da grabatzen da. Saiatzen zara, jo, venga, beste badela, baina, ostras, kriston presioa da, eta nik gaur egun diot, gero ezakitzu esango zen, baina, azkenengo aldia, zuzeneko bat atzatzen dugula, nik ez sekula zantegio, behintzat, alako formatuan, akustiko batan agian, bai, zezberdina da, gitarra bat eta hots bat. Nola entzuten zaren, gabe guztia, baina 8 pertsona holtza batean dalako presioakin, nik momentu zen nuke errepikatuko.
Momentuz ez. Eta gero izaten da, igual taldekiaren hiri basoka bat apurtu, gitarra desafinatzen zair, eta, klaro, ez duzu bat ere disfrutatzen. Baina, bueno, azkenean, kontzertu txarro bat ematen badut, milen artean zeruzako txarra, urrengoan saiatzen zara askoz eta kentzen duzu pixu hori edo, bai? Kontzertu txarra izan diteke bai, gaizki atea zaizolako edo faioak egon bielako, baina gero da zure sentsazio, ez? Eta nik uste, bai kontzertutan taldekin edo bai musika eskolan jo izan ginunen, beti ateatzen ginela, eta ze faio pilein ditu, no seke. Eta akordatzen naiz, nola behin satxak erakusten ziunen talde instrumentalen jo ginula kontzertu bat, eta ateatzen gaizki ez, urrengoa. Baina bukatu ginen, behitu ginen elkarrei beste gitarista eta nire esan ginen, ze ongi pasatu, eta zizatzen, botaziun bronka, baina zizmaz, ongi pasa ginen da hori azkenen, ez? Taldekin de berdin, ateatzen bat sentsazio honakin eta ez preokupatu, gaizki atea delako. Da, guztua sentitu baza, ona izan da kontzertu eta jazta. Markatu zuen un antes y un después, behintzan deretzat. Entzun nuenean, esan nun, orain dazkat bi aukera, bat, agur, taldea utzikoet, osea, zelako lotxa, ze montreinet edo hartzea eta esan, zurine, buelta eman, Buelta eman, hau hobetu beharra dagoela, eta nik uste denok hartu genula ideia hori eta impresio hori, eta horrek ere bai eman zigun txute bat lan egiteko eta pila jartzeko. Hori bai, alde ona eta begira, txarra izan zen, zentzu horretan, baino sekulako alde ona aukizuen, beste aldetik. Txar-txarren bat gogoan, ez? Bueno, beti dago bat gogo gutxiagorekin egiten duzuna, baina aurrera ateratzen da eta jazta. Bai izan behar dutela egun batean, baina batzuk gehiago eran nituela eta gero jotzeko orduan hori nabaritzen da asko, ez? Eta, claro, azkenean ere, dirua kobratzen ari zara. Eta orduan jendeak merezi du kontzertu bat itxuretarik ustea, ez? Ez tipo bat hor barra egin da igual, ez nego nola ez dara, baina ez nuen ondo jo, orduan hori azken finean ere, esaten zu gero zure buruari ez, hola zindetik bili. Azkenean, jendea zerbait ona ikusteko kondizio honetan egon bartzaratu ere, ez? Orduan, bintzat saiatu zure puntua bilatzen nun dagoen, zure limitea hori. Baterien garrantzia, igual, edo basearen garrantzia taldetan. Kontzertu txarrak zaila da egotea, igual gauza bategatik, hori, bakoitza sintzatzen zuen daka. Baina gu taldean, bai dakagu kontzertu bat, txarra, baina txarra izan zena, bateria ganekaguna txartu egitzeolako, berak egingo du, txartu egitzeoen, Mirafloresen genekagun kontzertua, zan kobratu gabe, baina azkenian zu, errespetuagatik hitzaman duzu, jungo zarela bertara eta zerbait eskaintzen duzu. Eta ezin izan genuen abesti badakar bat ere jo, hasieratik bukaera arte. Gure teknikariak aurreatu zan, etxea juntzan, bere kontu, honek ezin dizun abesti bat ere jo. Eta oso garrantzitsua da azkenian, serio hartzea, ez da lehentzu dinak epatuguna, ez da lan bat, baina bada ere lan bat, bai, ardura badakazu, eta lana eman behar duzu, baina ere pixka bat konstiente izan da, eta zaindu, gauza batzuk zaindu behar dituzu, ezin zizkizu eskutik joan. Eta horretako oso garrantzitsua da gehien bat basea, eta ipatu nahiko nuke ere baseek dakaten meritua, zeren gu abeslariok igual, egile gaitezke, kontzertuan zehar, ni behintzat, nahiko libre, baina basea ere... Baina guk beste gauza batzuk ditugu. Eta hotxa zaindu behar dugu, eta besteak ikuste dituzuela ostiralean, eta zuola isilik eta etxean. Asi que, bakoitzak emate dugu gurea eta bakoitza daka berea, ez da? Kaina pixka zartzarren, Nahi nizuen musikaren, sortzen duzuen musikaren hizkuntzari buruz. Ze hizkuntzatan den sortzen duzuen musika hori eta zergatik. Hortik hasi eta... Gure publikoa ere euskalduna delako azkenean, eta badakago abestiren bat horrela erdaraz egin da, gehien bat mezua Kubako herriari eskaini geniona, mezua zegoelako Kubako batarrentzat, erderaz, baina gure hizkuntza euskeraz bizigalako, eta euskeraz kantatu. Gure taldea bakarra erderaz abestu dugula gehien bat, eta zergatia, pausatiliko erderaz abestu zuten, ez? Orduan haiek ez zekitero euskaraz, abeslariak eta orduan letrak egiteko orduan gaizki. Eta kaotiko jarraipen bat denez, orduan jarraitu genuen erderaz, ez? Taldean, bostetik, hiru euskalduna denak, baina hitz egiten duguna, hiru, ez?
baina hori, jarraitu genuen erdera, dinamika horrekin, baina bai egin dugula azkeneko 3 diskotan, abesti bat edo bi sartu euskaraz, zenean ere, gure erronka da euskara komentatzea, eta guk talde bezala, Espainian argi azteko jotzen dugula, ere gure mezua hemendik ez, euskara zutzitea, jendeari behintzat, galdetzeko ez dela buruari, zesatu dute letra hontan, edo euskaraz, eta tal, bueno, saiatzen gara behintzat diskatan orain sartzen minimo abesti bat, euskaraz. Hori ez, garrantzia ematen dio zuen, eta taldea bertzen modu bat ez montatua dagoen. Eta globalki erdera zitzen dena, euskalduna gara eta baita ere euskararen dugu bultatzea, ez orduan gutxienez, zerbait laguntzeko hori da gure erronka, ez, diska bakoitzean bat edo bi sartzea. Eta gehiago alba dira, gehiago ino ditugu ere. Ze nolako harrera dute olako abestiek, adibidez Kaotikoren kasuan, oso Espainia estatuan oso talde ezaguna da, eta jendeak zuen abesti gehienak badakizki, kontzertuta da joaten den jendeak, eta kanta bat euskera zentzuten dutenean, edo ze sentsazioak jaso dituzue, ze mezu ailegatu zaizue horren inguruan? E-mailez, idatzi dugu da, jende galdetzen ea zer dioten letra horiek, ez? Edo zergatik egin den letra hori, orduan gero joten zara, eta jotzen duzu Madrilen, eta ikuste duzu erdaldun bat, Madrilgo erdaldun bat, euskaraz zabeste edo saiatzen behintzat, ez? Eta ez duzu, gutxienez ere interesa egin diogu jendeari, ez? Eta, bueno, eta galdetzeak zer dioen letra, asko da guretzako baita, ez? Alde batetik modu naturalean ateratzen zaigula, nik beti idatziete euskeraz, eta oin ez dakit gai edo bai, jarriz gero bai, baina modu naturalean ateratzen zaite euskaraz idaztea, eta bueno, ere bai nire erabakia izan delako, ez? Nik nire letrak nahi dute euskaraz izatea, eta aizu agian egunen batean eman goit, eta gaur egingo bat gazteleraz, odena delakoa, baina gaur egun arte behintzat modu natural batean atera zaitola idaztea, eta momentu zala jarraituko, genuela eta euskera. Zoiek izan ziren lehiotik anen, bi ez dakit printzipioak edo. Horra, bueno, azkenean nafarra gara, euskaldunak gara, eta bultzatu beharreko hizkuntza bat da, bai? Gainera, bueno, polita da ere, tokatu zaigunean Kantabria aldera joatea, edo Madrileko jendearekin ikustea, erdaldunak zure abestiak badakizkitela ere oso bitxia da, eta bueno, oso pozgarria ere. Guk mezu euskeraz botatzen du, eta, bueno, bai, badaude kanta matikoak zatin bat inglesez sartzen diuna, baina gehien bat katez euskeran edo muitzen da. Eta, bueno, guk bainiken ez daukuz zuik bezala, igual, jaten da publikoa propio zui ikustea, eta zuen kantak ikuste jozola hor kantatzen, baina, bai, bueno, ikuste zonen hor jendeak badagoela, ezagune izan, zure kantan bat igual kantatzen da, bai emozionatzen zala, igual pixko bat osatzen zala, jo, ez du. Eta zure bai iotzen zat, zure bai motibatzen zat, azkenen dena hobera jaten da, zein hoi. Bainiken goiz da, guretzako hori, ezik, espero, eunen baten aiatzea eta jendea ikustea, egiten jendea aiatzen zerola gure musika eta euskera zentzen barbain dago euskera izango da. Zakan inorrez arazorik hizkuntzarekin, dana dantzatzen duten, han dantza egiten dute eta punto. Hori bai dara goza da, zuek ere eta gu aber ikasten dugun zerbait, kubatarrez, adibidez, eta dantzatzea eta bestea, guatxiguai, zuek horren igual ingelesa gehiago dakizue, gulen ez geneka egun, ingelesik ideiaik ez, ingelesko kantak entzuten genitun, eta igual disfrutatzen genitun. Hizkuntzaren gaia zea eta beldurra euskeraz egitea eta erderazkoek nola entzungo duten, nola ardeko duten, modu natural batean. Hoiz esan da, ni sentitzen dut, eskerrik asko guztiei, haupa guztiei, beste bat arte, agur eskerrik asko. Lehen Zurinek aipatu hasieran aurkezpenean gai bat, eta, bueno, hemen zaudete gaur egungo Euskal Herriko musika panoramaren referente batzuk zaudete. Gehiengoa, kasualitatea izaten alda edo ez, mutiak zarete eta neska bakarra dago. Eta hemen Euskal Herriko musika panoramaren etorkizuna dago, eta gehiengoa neskak dira, eta mutiak gutxengoa. Ze uste duzue? Irudi honek aldaketa baten isla dela, hau da, 10 urte barru Euskal Herriko musika panorama horretan gehiengoa neskak izanen direla, edo hau orain dela 10 urtetan ere banaketa hau hemen
gehiengoa mutilak eta hemen gehiengoa neskak hola izanen zela ere. Beti egon da, beti egon dira emakume taldeak, baina egia da hori beti gutxiena gelditzen dira, ez? Gauza da hori, azkenean ez dakit zergatik, normalean dena gizonezkoak egiten ditu taldeak, erresago animatzen direla, ez dakit zergatik, ez. Arraro egiten zait ere, zer azkenean aukera berdina dira denentzako, ez? Baina ez dakit den bildurragatik edo ez zait galdera bat zaila erantzuteko orduan, ez dakit. Baina, guztien panorama hau hori du gauza interesa mugitzen dela, ez? Itxuran behintzat, jendea, neskak bat izan hemen, aurrera egiteko gogoa dutela, ez? Egia den, talde gehiago sortzen diren, ez? Emakume talde gehiago. Nik uste ez, argi dago, ez? Gaina, emakume musikari pilo bat dagoela, eta non dagoen gakoa nik uste dagoela guregan, neskengan. Nik uste dut guk aldatu behar dugula gure txipa. Eta hartu behar dugula iniziatiba, eta ez dakit zergatik, ez? Guk abesten dugu, guk jutzen dugu bateria, jutzen dugu gitarra, bajua, txistua dena delakoa, ez? Baina agian ez gara usartzen pauso hori ematea eta talde bat sortzea, ez? Eta agian mutilak euren artean, begian nik jutzen dut ezakiztea eta elkartuko gara eta osatuko dugu talde bat, ez? Orduan, karo, hainbat urtez batez ere hori ikusirik guk hori hartu dugula erreferente bezala, ez? Gehien bat gizonak ikustea holtza gainean. Eta emakume bat ikusten baldin badugu, seguruenik izango dela abeslaria, ez? Arraro egingo zaigu agian neska bateri jole bat ikustea, o basu jolea, ez? Eta horrek zesan nahi du, ez dagoela neska bateri jolerik, nik uste pilo bat dagoela. Basu joleak ere bai, gitar joleak, dena delakoa. Tromoi joleak, edo zein, ez? Orduan nik uste kaso honetan, nesken eta emakumeen esku dagoela, guk hartu, izan behar dugula, izan behar garela usartak, pauso hori gainditu, mugatzen gaintuen ezakit zer hori gainditu, eta usartak izan. Zer gertatzen da, bakarrik ezakit, gu ere oso ona gara, gurean eta primeran egiten dugu, eta egongo denetari, agian batzuk nahiko dute etxean jo, musika eskolan jo, o lagun hartan jo eta punto, baina agian nik neska askorekin hitz egin eta gustatuko lehitzak talde bat sortzea eta hori nola egin dezaket, segura ezagutzen duzula beste neska mutiko bat jotzen duela ezakizte, elkartzen, egiten, bertsioako, kantak sortzen. Nik uste hartu behar dugula iniziatiba hori eta arrazoia ez dagoela neska musikaririk, ze hemen mismamente argi dago neska pilo bat zaudetela. Beraz nik uste dela neurri batean behintzat gure erronka eta guk gainditu behar dugun erronka. Eta haizu, etorkizuna gurea dela. Eta hemendik espero dut urte batzuetara, lako zea baten ikustea askoz emakume gehiago eta ziur nago lortuko dugula. Ez dakaz lantzarik. Talde batek funtzionatzen baldin badu, egiten duen musika hori jendearen gana iristen baldin bada eta jendeak gustoko baldin badu, zergatik ez, nik uste zaudela begira taldeari, baizik eta egiten duten musikari, ez? Nik uste hor dagoela gakoa eta gian bai dagoela, eskemateu ez dagoela neskez ezortako taldeak, baina pilo bat are, pilo bat. Nik gonbidatzen zaituztet proiektu bat duela urte batzuk, duela gutxi gora bera 5 urte, egin zuten gai hau jorratzen duen proiektu bat, Marrok deitzen dana, eta proiektu horretan hartu zuten parte emakume musikari pilo batek, eta pasada bat hartzea eta ikustea zenbat talde dauden, zenbat emakume daudela hor itzalpean, o ez ditugunak ikusten, azkenean egia da Euskal Herrian talde asko dagoela, baino batez ere festivaletan, oalako ekitaldi handitan beti ikuste ditugula zerrenda konkretu bat, ez? Hor dagoela zerrenda konkretu bat eta beti mugitzen direla talde antzekoa, baina Euskal Herrian talde pilo bat daude. Eta emakume osotako taldeak ere bai, gutxiagoa dienak noski baiet, eunekoan ez dakit, euneko 10 o gutxiago, baino badare pilo bat. Eta hori funtzionatzeko taldea, musika funtzionatzeko neska mutiko izatea, nik uste ez dakala
ez dakala zer ikusik eta beraz aukera berdina diela. Gu egon gara super ziur egiten dugun horrekin, eta agian emakume izateagatik, holtzara igotzeagatik, seguruenik askoz iritzio, nola esaten da, kritika gehiago, iritzi gehiago, gehiago jasoko dituzula mutiko bat izateaz baino. Baino gu super ziurigo gara holtzara, gurera egitera, primeran egiten dugula eta mundua jatera. Eta ez dugu euki behar inongo beldurrik, ez mugarik zezerrez. Gure musika da, guk maite duguna egiten ari gara eta punto pelota. Eta beste diotena guri bost. Hala da, eta hala izan behar du. Baina hola da, benetan. Nik hori esateko. Zerrako txirula jotzen ari den pertsona bat. Neska, badirudi, ibolina, zerrako txirula diela instrumentu suabeak bezala, ez? Más finos. Eta gian, emakume batek ezin duela bateri jolea izan, ezin duela bateria jo, bazaki pixkate agresiboa delako, instrumento pixkat agresiboa delako, ez? Dagian hor dago arazoa, ez? Guk imaginatzen duguna eta atzetik ekartzen dugun hori guztia. Eta kuriosoa darik eta hau ze hori, ia ze instrumentu eta ze imaginatzen dugun. Hasi bar gara horretatik eta pentsatzen eta esaten, zer dakagun hor buruan, zer dian dugu eta zer ikasi dugu, zer gaizki ikasi dugun nahi gabe, ez? Hartzeitugun kontzeptu batzuk. Horretatik abiatuz, gero gurera. Burun sartu arraukeuk instrumento men. Eta bertzela, nik eskatuko dizuet, azkeneko mezua, nahi duzuena botatzea, erran dugun bezala, musikaren etorkizunari, presentetik etorkizunera mezu bat. Musika maite baduzue, sartu orduak, sartu lokalean eta disfrutatu, ez? Pozik ibili, gogo gehienak eman eta horrela ateratzen dira gero gauz politak, ez? Bihotzez egindako gauzak eta orduak sartzen eta disfrutatzen. Así que gurre eta segi hona gurien atope. Zabik esan duen modun, garrantzitsuena disfrutatzea egiten dugun horrekin, lan asko egin behar dela, eta nik uste erronka nagusiena dela inoiz ez etxitzea, ez? Ezakit egongo trabak, erori egingo gara, agian usteko gogoak izango ditugu, baina gure barnean jarriko dugu aurrera egin nahi dugula eta honekin jarraitu nahi dugula, beraz, beti aurrera, eta, lotxak, beldurrak eta lakoak galdu behar ditugula, besteek zer diotena, gure familia, gure lagunek esate dutena, bai, aintzat eduki behar dugula, baina orokorrean bakizue, mundu ontan, ¿cómo se dice? Malas lenguas, beti egongo dela hor jendea kritikatzen zea jartzen, ez? Guk geurera, musika egitera, gozatzea, disfrutatzea dela garrantzitsuena, asko ikastera, zenez eta batzuk 24 urtera, beste batzuk ezakitzen, orokorrean beti dagoela zerbait berria ikasteko, bizitzako beste horretan bezala, honek ez daukala muga bat, beti dagoela zerbait berria ikasteko, beraz, segi ikasten, gozatzen eta poliki haunditzen. Disfrutatu egiten ari zaretena. Momentu batzuetan gogorrago izango batzuentzako, baina esaten dizuet. Ez jarri helmuga bat, bale? Jarraitu eta disfrutatu. Nik esateko plazer bat izan dela zuek aitzea, zuek esandakoa saiatu berdin. Eta hoize, bilatzea ongi pasa eta lan aike hortan erdibide hoi, eta aurrea, saiatuko gala gure hortan, eta eskerrik asko. Esan duna ez, plazer bat etea zuekin, da zuek denakin ebai, eta antolatzaile guztikin. Eta hoize, aurrea, denak, eta espero bai hemen futuro baten ikustea hemengo norbak ere bai hemen txez, eta guk galderak egiten. Eta hoize, eskerrik asko denai berriz.
Gure aldetik, benetan bihotz-bihotzez eskertu nahi dizuegu Bostei eta Javiri hemen egon izana. Benetan lortu dugu arratsalde oso bat euskera hutsean ematea Noaingo herriko plazan, eta hori guretzat hunkigarria da, eta borroka horretan laguntzeagatik benetan esker mila, eta hurrengo batera arte. Orain disfrutatzera kontzertuarekin.
Independencia,
starter.